Bueno, eta azkeneko deribatua erroketa bat. Bueno, erroketa lehenbizi idatzeko dugu berreketa moduan, 3 isaken 5, zati, 5 isaken 3, ber dena ber bat biren. Egia da, idatzi daitekela ere bai goikoa ber bat biren eta bekoa ber bat biren, edo ber minus bat biren, edo horrela. Baina, bueno, nik horrela egingo de deribatua. Deribatu egiteko, berreketa denez, bat biren, bider, 3 isaken 5, zati 5 isaken 3, dena ber minus bat biren. Bat birenken bat delako minus bat biren. Baina hain falta zaigu barrukoaren deribatua dela zatiketa bat. Eta ni zatiketaren formula aplikatuko dut. Orduan 3 isaken 5 deribatua 3, bider bigarrena deribatu gabe, 5 isaken 3, ken bigarrenaren deribatua 5, bider lehenengoa deribatu gabe, zati bekoa berbi, 3 isa, 5 isa, 5 isaken 3 eta berbi. Bueno, hau konpondu behar dugu. Konpontzeko, bueno, bat biren pakian utziko dugu, honein ber minus bat biren denez buelta emango diogu, erroketa jarriko dugu eta buelta eman da, 5 isaken 3 zati 3 isaken 5, eta orain ere iketak egingo ditugu, 3 bider 5 15 isa, ken bederatzi, ken 15 isa, minus bider minus, plus, 25, zati 5 isa, ken 3, berbi. Berdin, bueno, lehen bezala, bat biren, erro, 5 isaken 3 zati 3 isaken 5, baina orain simplifikatuko dugu. Bueno, bekoa berdin, 5 isaken 3 berbi, eta goien, 15 isa eta 15 isa simplifikatzen dira. Eta 25, ken bederatzi gelditzen da, orduan da 16.